Bale, maila hau, zuk egingo duzu, bale? Hau, Zuk Willy hau, bale? Bakoitzak bat hartuko duzu. Zuk gaizki esan behar duzu esaten duen hemen ondoren aurkakoa. Esaten duzu beak hemen esaten duen, pixkat berandugo, bale? Ez, eta eskerra. Nekatu naute lasterketek. Baina gure ondo pasatu du eta? Zuk pasatu duzu ondo, Maia. Bueno, nagore, irudienera etorri gara eta gaztetxuek bikoizketa gertutik ikusteko eta ikasteko aukera izan dute, ezta? Zertan zabiltzate? Bai, hala da. Bueno, kasu hontan 40 bat ume daude hor barruan eta Maia Erlea pelikula bikoizten ari gara. Lehenik eta behin erakusten diegu zeintzuk diren guk erabiltzen ditugun teknikak, irakurketak eta ensaioak egiten ditugu aurrekin. Eta gero ja zuzenean grabatu eta beraien ahotsak entzuten dituzte zuzenean pelikulan eta oso divertigarria da. Oso ondo pasatzen dute eta ulertzen dute nola beste hizkuntzatan etortzen den materiala euskeraz bikoiztu eta euskeraz entzuten ditugun. Ere arraro egiten zaie nola beraiek ez dakite marrazki bizidun bat adibidez, erreala den edo ez, eta bapatean ikusten dute pertsona batek jartzen diola ahotsa, ez? Orduan horrek inpaktatzen die eta polita da ikustea. Orduan zuk hau esango dizu. Zer? Eta zuk erantzungo diozu. Tori, bai? Venga, ensaiatzen hasiko gea? Oh, Lily, we were just having fun. You were having fun, Maya. I was having... Nik aldiz, bai, ondoren aurkako. What's the opposite of... Zer da gaztetxoei azaldu diezuena? Bueno, batez ere sinkronia, ez? Nola ahoa irekitzen duen pertsonai bat, nola esaldi bat sartu bartzaion ahoan esaten duena, bueno, ulermena pixka bat, baina batez ere esan behar duguna bere ahoan kabitu behar dela momentu desberdinetan, ez? Eta hori ari dira egiten, ez? Bata bestearen atzetik saiatzen ari dira ahotsak beraien pertsonaian sartzen eta bueno, gutxi gora bera hori asko umeei ere ezin zaie erakutsi, baina gero ikusten dute etekina eta zoragarria da. Bikoizketaren lana garrantzitsua, hainbat ikusentzunezko euskarara itzulita entzun ahal izateko, ez da? Bai. Nahiko genuke gehiago entzutea, baina guk ere gure ahaleginak egiten ditugu eta espero dugu ez dakit gure iragana eta animoekin eta geroz eta gehiago euskeraz bikoiztea, nola ez? Hori nahiko genuke. Ez, eta eskerra, naskatuta naute lasterketek. Oh, Baina, Willy, ondo pasatu du eta? Zuk pasatuko duzu ondo. Apurtxuan nerviosoek eitxerakoan bideoa, baina bestela ondo. Oso ondo apur bat, lotxatuta nengoen edo, gaina nire naia dela ni baino lotxatiago esan diot. Atera eta konfiantza gehiago horekin egongo gara biok, baina azkenan erda atera eta, azkenan ondo atera da. Oso ondo ikusi dut eta ondo, inoiz pentsatu nuen pertsonak eta ikusi, oso ondo. Urduri jarri naiz, ze esan zutenean abotsa ipintzeko lotxa eman dit. Aurretik sekula eginda zeneukan hau? Ez, egiz esan ez. Gero ikusi naizenan pantailan egin dit grazia nahiko, baina nahiko zaila koordinatzea pelikularen pertsonaiekin eta horrela. Gaizki, mila esker, Roni. Hasieran zaila, baina gero ja akostumbratu naiz. Gustatu zaizu orduan? Bai. Ez, eta eskerra, naskatuta naute lasterketek. Baina Willy, ondo pasatu du. You were having fun, Maya. Zuk pasatu I was duzu having... ondo, Maia, nik aldiz, What's the opposite of fun? aurkako. Not fun? Not fun. Gaizki. Thanks, Ronnie. Gaizki ondo. Eta bazenekien, esaterako ikusten ditugun marrazki bizidunen atzean horrela pertsonek ahotsa jartzen dietela? Bai. Hori bai. Hori bai. Igual ziren adultoak bere abotsa ume gatik, eta ondo. Eta ez dakit hemendik aurrera telebistan eta marrazki bizidunak ikusten dituzunean beste modu baten ikusiko dituzun, gogoratuko zaren marrazki horien atzean ahotsak daudela, pertsonak daudela? Bai, beti, nosbait pentsatu izan dut, nolako pertsonak egongo ziren hautsen atzean,
eta ze batxutan agertzen direnan umeak, bikoizten dituzte umeak eta beste batxuetan handiek, eta nahi nuen ikusi pertsonak eta horrela. Gustatu zaizu orduan bikoizketa? Bai.